Sarbide periferikoko kateter zentrala, PIK, besoaren goikoaldeko barneko zain batean txertatzen da. Punta goiko kababenan sartuta, lotura kaboatrialaren amaieran hain zuzen ere. PIKa erabiltzen da, iraupen luzeko tratamendua behar duten pazienteei, 1 eta 18 hilabete artekoa, bena barneko era guztietako tratamenduak emateko, eta odola ataratzeko. Erdiko lerroa kateter periferiko luze bat da, 7 eta 30 zentimetro artekoa. Besoaren goiko barrualdean txertatzen da eta punta besapealdean edo besapeko zainaren torazeko tartean sartzen da. 6 egun baino gehiagoko zainbarneko tratamenduetarako eta sarbide periferikorako egokitua den medikazioa emateko gomendatzen da. Kateter bi hauek behar bezala funtzionatzeko, kanalizazio esterila eta manipulazio aseptikoa beharrezkoa da. Baita mantentze eta zaintza egokiak ere. Hauek dira sendaketaren helburuak. Kateterra patogenorik gabe edukitzea, desinfekzioa. Kateterra finko mantentzea, finkatzea. Kateterra iragaskorra izatea, iragaskortasuna. Pazienteak besoa agerian izan behar du, eta beraz, mauka luzeko arropak kendu behar ditu, eta gorputz jarrera erosoan ipini behar da. Albada, etxanda. Besoa luzatuta, 80 gradura zabaldu behar du, kateterra sartzeko eremura iritsi eta kateterra manipulatu ahal izateko. Pazienteak eustesarea badu, kendu egingo dugu. Osasun langileek jarrera erosoa eta ergonomikoa izan behar dute, sendaketak modu egokian egin ahal izateko. Eskuak garbitzeko ura eta xaboia edo disoluzio hidroalkolikoa erabiliko da, 30 eta 60 segundu arteko denboraz. Piko nahiz erdiko lerroko sendaketak egiteko, hauek behar ditugu. Oial esterila, 10 zentimetro kubikoko siringak, orratzarekin eta serum fisiologikoz edo dosi bakarreko serumez kargatuak, klorexidina alkoholikoa 5%, eskularru garbiak, toaiatxo babeslea edo dosi bakarreko larrua sal babesa. Toaiatxo hidroalkoholikoa, biokonektorea, sarea, 10 zentimetro kubikoko siringa, orratza, heparina, apositu gardena, eskularru esterilak, gasa esterilak, apositu itsasgarria, josturarik gabe finkatzekoa, maskara. Erabiltzea baloratu. Eremu esterila zabaldu behar dugu, goiko izkinetatik zabalduz. Pazientearen besoa izkina batean jarri, 80 gradura eta materiala jartzeko leku nahikoa utziko dugu. Larrua salpeko ainguratzearen bitartez finkatutako pikaren sendaketa egiteko, sekurakat, material hauek prestatuko ditugu eremu esterilaren gainean. Eskularru esterilak, apositu gardena, gasak, 10 zentimetro kubikoko siringa, biokonektorea, dosi bakarreko larruazaleko babesa, ireki eta eremuaren ertzean jarriko dugu. Gasak, 100% klorexidina alkoholikoarekin inpregnatuko ditugunak, eta orratza. Jarraian, eskuak soluzio hidroalkoholikoarekin garbituko ditugu, 30 segunduz edo lehortu arte. Eskuak lehortu ondoren, eskularri garbiak jantziko ditugu. Stretching teknika erabiliko dugu kentzeko. Hau da, aposituaren muturrak askatu eta larrua azalarekiko paraleloan luzatuko dugu. Apositua kentzeko pazientearen noranzkoan egin behar da.
Kateterra partzialki ateratzea saihesteko eta aposituak estaltzen zuena ukitu gabe, eremu esterila baita. Une horretan, eskularruak kendu eta eskuak garbituko ditugu soluzio hidroalkolikoarekin 30 segunduz edo lehortu arte. Jarraian, eskularru esterilak jantziko ditugu. Ehuneko 5 klorexidina alkolikoz bustitako gasekin, kateterra sartzeko puntua desinfektatuko dugu, leunki igurtziz. Odol, hondar guztiak, fibrinak, kendu behar ditugu, bai sartzegunetik, bai kateterretik. Txertatze puntua finkatzeko eta ixteko ehun itsasgarria erabiltzen bada, ez da gehiegi erabili behar. Nahikoa da itsasgarri kopuru txiki bat aplikatzea txertatze puntuan, eta ez finkatzeko gailuen gainean. Horietan ez baita birsurgatzen, eta beraz garbiketa zailtzen du eta kentzeko arazoak sor ditzake. Kontuan izan behar da, sekurakat duten pazienteekin finkatze hori ez dela aldatzen, eta beraz, kateterra kendu arte mantentzen da. Behar bezala garbitzeko, gehienez ere, 80 gradura altzatu behar da, eta ez da biratu behar. Apositua jartzen jarraitu aurretik, lehortze denborak errespetatu behar dira. Kasu honetan, 30 segundu klorexidinarako, eta itxaron larroa babesa lehortu arte. Povidona jododuna erabiltzen badugu, lehortzeko denbora 2 minutukoa izango da. Finkatze apositu berri bat jarriko dugu. Presiorik egin gabe, larruazalean pausatuz. Sartzeko gunea eta kateterraren finkapena estalita, baina ikusteko moduan geratuko da, balorazioa eta jarraipena egiteko. Biokonektoreak kenduko dugu. Horretarako, konexioa klorexidina alkoholdunarekin desinfektatu eta beste biokonektorea jarriko dugu. Zentimetro kubiko bat serum sartzen da eta odol erreflusua egiaztatzen da. Pikek erreflusua eragin behar dute beti. Iragaskortasuna egiaztatzeko 10 zentimetro kubikoko siringa bat erabiliko dugu serum fisiologikoarekin, eta push-stop-push teknika erabiliko dugu. Teknika horren bidez, 2-3 zentimetro kubikoko pultsuetan sartzen da seruma. Turbulentziak eraginez, kateterraren barne garbiketa egokia egiteko. Presio positiboko klanpajea egin aurretik, 3 zentimetro kubiko fibrilin ematea baloratu behar da, kateterra geldirik egonez gero. Presioak eragindako zauriak saihesteko, kateterraren muturra babestuko dugu gasa batekin bilduz. Pazientearen besoaren tamainarako egokia den sare bat aukeratuko dugu, konpresioa saihesteko. Eta argiak gorantz jarriko ditugu pazientearen erosotasuna eta autonomia bermatzeko. Sareak ez du inoiz estutu behar. Kateterrak argi bat baino gehiago badu, bakoitza modu independientean tratatu behar dugu. Bai desinfektatzean, bai iragaskortzean. 10 zentimetro kubikoko siringak erabiliz. Odola ateratzeko argi bat erabiliko dugu, eta gainerakoak klanpatuta egon behar dira.
Finkatze apositu desberdinak daude etxe komertzialen arabera. Eta itsasgarriak edo larruazalpean ainguratzekoak izan daitezke. Itsasgarrien artean silikonazkoak daude, eta irudian erakusten den bezala maneiatzen dira. Statlock. Kateterraren goiko irtengunea erabiliz, Powerglide eta Avocat finkatzeko baliagarria da. Griplock. Velcroz egina dago eta kateterraren hegalen tamainaren arabera bi koska ditu aukeran. Statlock. Irtengune urdinak mugikorrak dira, gailuaren hegalen zuloetara egokitzeko, eta klanpatuta eta finkatze tximeletaren azpian finkatuta geratu behar da. Sekurakat. Larruazalpeko ainguraketa gailu bat da. Kateterra finkatu eta mugitzea saihesten du, eta kanalizatzeko unean jartzen da. Garbitzeko eta desinfektatzeko gehienez ere 80 gradu altxatzen dira, eta ez dira biratu behar. Kateterra ateratzean kentzen da gailu hau. Pazientea etzanda dagoela. Ezkerreko hold irtenguneari helduko diogu hatz lodiarekin eta erakuslearekin. Beste eskuarekin lift finkapenaren goiko aldea kenduko dugu, mian palanka eginez. Gasa esteril bat jarriko dugu sargunearen gainean, eta kateterra kenduko dugu. Euskarria kentzeko bi aukera ditugu. Hatz lodiarekin eta erakuslearekin euskarriaren hegalak beherantz tolestuko ditugu, batzeko, eta mugimendu azkar bat egingo dugu gorantz, larruazalari eutsiz. Hold mihiari hatzlodiarekin eta erakuslearekin helduko diogu finkatzeko, eta puntamotzeko guraizeekin euskarria moztuko dugu, arteka urdinaren erditik. Esku batekin presio irmoa egingo dugu txertatze puntuan, eta bestearekin moztutako euskarriaren erdi bati helduko diogu. Larruazalaren gainazalean horizontalean mantenduko dugu, eta biratu egingo dugu. Alde urdina gorantz jarriz eta mugimendua azkar eginez euskarria aterako dugu. Maniobra bera egingo dugu euskarriaren beste erdiarekin. Sendaketa finkagailu itsasgarri batekin egiten denean, apositu hori astero aldatu behar da, eta ez da finkapen hori gabe utzi behar. Kentzean, kontu handiz ibili behar da kateterra ez mugitzeko. Kanpoko sentimetroak mantenduz, eta irteten bada, ez da inoiz berriro sartu behar. Kateterra partzialki irteten bada, zerrenda itsasgarriekin finkatuko dugu eta osanaian erregistratuko dugu. Desinfektatu eta garbitu behar dugu. Kabilon larruazal babeslea aplikatuko dugu. Lehortze denbora itxaron, lehortzean desagertzen den gaina bat sortzen baitu. Eta orduan finkapena jarri ahal izango dugu. Kateterrean jarriko dugu finkapena, eta ondoren pazientearen larruazalean itxatziko dugu.
Marsi konplikazioa. Osasun erabilerako itsasgarriekin lotutako larruazaleko kalteak. Poliuretanosko apositu gardenekiko intolerantzia izanez gero, egin sendaketa gasa aposituarekin, eta aldatu 24-48 ordurik behin. Aplikatu larruazala babesteko filmak. Erabili hainbat apositu. Kasu honetan, silikonazko apar bat, pazientearen larruazalarako kaltegarria ez dena, leiho bat egingo dugu, apositu garden batekin estalita, sartze gunea baloratu alizateko eta astean behin sendaketak egin alizateko. Gogoan izan, kateterra ez da inoiz deserosoa izan behar. Pazienteak nabaritzen badu mina edo antura jarrita dagoen besoaren eremuan, exudatua sartze puntutik, etengabeko narritadura eta askura aposituaren azpian, sentsazioren bat, hala nola palpitazioak, zorabioak, jarri harremanetan arreta eman dion erizainarekin. Beharrezkoa bada, ospitaleko zainbarneko terapia taldeari deituko diogu, konplikazioari irtenbidea aurkitzeko. Kateterrak tratamendu bat emateko kanalizatzen dira, eta tratamendua amaitzarekin batera kentzea lortu behar dugu, konplikazioak saihesteko. Horretarako, behar bezala zaintzea eta maneiatzea ezinbestekoak dira.